Gau, hezkuntza, Bizkaiko hezkuntza delegaritzaren aurrean bildu gara, hezkuntza sailari exigitzeko benetako inbertsio bat egin dezan hezkuntza publikoan. Izan ere, azpiegiturak berritu behar ditu, baliabidez hornitu eta lan hitzarmenak berritu behar ditu. Izan ere, 2000-garren urtekoak dira ditugun, langileok ditugun lan hitzarmen horiek. Hasi 2004-tikan eta 2010 bitartean. Beraz, argi eta garbi esaten diogu hezkuntza sailari inbertsioa handitu behar duela hezkuntza publikoan hobekuntzak emateko eta langileon lan baldintzak hobetzeko. Beraz, bide hori gure komunitatea osatzen duten afiliatuekin egingo dugu, baita langileekin ere asambleak deituz edo mobilizazioak deituz. Horretarako, azaroaren 21-ean mobilizatzera deitzen ditugu. Gora lab eta gora langileon borroka!